Kaixo Evelantz, Aixo, atxaldean. zemuz, Ondo, ondo, Zuzemuz? ondo, Bai. pozik Bueno, zukinegotaz, ez da gutxi. Evelantz gomendia aurrez daga zaitxeu, Eurobi mundua zatutako multibat, baina ni lehenengo jakineko nuke ea Eurobia baino lehen kirol gehiago egin dituzun. Bai, egia esan kirola nire bizin nahiko presente izan dut. Lehenengo eta behin, egia esan azkenen, Asio Araña izan zana ordi zerbiko entrenatzaile urte honetan edo ez, irazi zienen kopadreak eta hola. Nero osaba zen, nero osaba, eta orduan azkenen oso gertu izan dut. Baina orduan beti izan dut egoatzen naiz. 5 urte baino gutxi txiki nintzen baita baino Trebijoan joten nintzela ikusta partiduk eta hola, baina guraso guendiken talde iketzen ez zen erainikokin hasi beharko nintzen zarragokin jolasten. Eta horren azken alde handi zeonez, ez zaten era bat ez da ere uzten, azten. Eta aurretiken arrazoi horregatiken hasi nintzen baita ere futbolen, egin nikion 2 urte dola. Eta hortaz aparte baita ere judon ibili naiz, urte askotan. Judo futbolaren ondoren zergatik Eurobia. Beitu, nik azkenen esan dizut, ez? Lehenengo aukera rubien eukela. Eta, futbola azkenen, guztua juten nintzen, baina ez ziten betetzen. Eta nire nahi beti izan zen rubien jokatzea azkenen. Orduan nituen 2 urte, eta goatzen naiz 3. mailan ja hasi nintzela rubikin. Eta orduan alternatzen hasi nintzen, hasieraten alternatzen nituen judo eta futbola. Lehenengo maiatikan. Eta 3. mailan ja hasi nintzen alternatzen judo eta rubia. Eta azkenen ja, beti eman zaitu berrubia, eta beti izan du gustoko baitara. Eta horrez gain, uste DBH 2 edo 3 ingurun, ja toko ditzaiten aukeraketa bat itea 2 kilolan hartzen, ze azkenen solapatze ditzaiten Ingles Akademiakin. Eta kare orduan ja zen festa prestatzeko eta bidana, eta azkenen rubigatik egin aukera. Gauza gehiagin bestela, ez? Bai. Nahi atentzioa deiturik Evelantz nola esan duzu futbola eta judoa nasketa ezoiko bat, baina nasketa bat nun gero Eurobiako teknikaldetik oso lagungabea egingo zitzaizuna. Bai, egia esan, futbola rubikin ez dauke, egia esan, fisiko atletiken edo, igual zerbait korrika eta hola, bai, ez da, baina, ez dauke kontaktu puntui bai dago aldea, ez, rubikin konbratuta. Eta judoa, esango nuke kontaktu puntui badaola, baina izan daikela zerbait teknikoa. Eta azkenen ez beti esaten den ez, jabek edola, azkenen bat abeste konbatetan eta lurra botatzeko eta hola, txikitatiken beti esan izan dut ez, ondo etorriko ditzaitela terena, eta inkluso gauketan anekdota berezin bat edola. Bai, ni guatzen naiz lehenengo torneoa, juginela, lehenengo urte hasi, eta hilabete baino gutxi gonemakin entrenatzen rubin. Eta karo, judon jan emakizkin 3 urte. Eta azkenen judon agarra izaten da, beso bat, besotik, eskutik dute baino beson, eta beste azkenen gehiago lepo ingurun. Eta karo, rubin ezin da plakatu lepotiken. Eta jugien Frantzia, uste dute hasi eta 3 astea edola. Eta karo, beti judotiken agarre hartuta hola lepo ingurun, lehenengo plakaje beti lepoa. Eta goatzen naiz, torne hortan 2 aldiz espulsatu ziatela. Baina, okrez baina, uopiko plakajea izan behar du lepoti bera, ez? Oida, bai, gutxi gora bera gehiago jartzen da petxutiken bera, ez? Azkenen mendiken gora ja zona delikatu izaten da, eta ja arriskutxo, ez? Baina, azkenen anekdota izatezula zizango zian, 6-7 urtekin edola, lehenengo aldi egun Frantzia, eta
Hoixe, torno berdinen bializ espulsatu lepotik eltzagatik, Ni anekdota antzeko badauka, nik egiten du boltsia eta eslaloma. Bitu. Boltsia da petanka moduko bat, kiroleko kituan, eta eslaloma da pivote batzukin, aurkiakin eskribatu. Eta niko hartzen nahi eslalomeko lehenengo txapelketak exhibizio bat zala deskalifikatuta baina iteragatik bi segundua, osea, hola ezin nintzen ikin. Bueno, hola ikasten da baita ere. Hola ikasten da, bai. Zeraka egobiak agian beste kirol batek ez duena zutzako egian. Joder, galdera ona ez da, egia esan. Eta inkluso askotan galdetu dut etxen, ez da? Bai, ze nik behitu ez dut izan zorte handi lesioekin taula. Eta pentsatu horrez rekuperatu eta bizila esego batin eta bai ez, oiko bizidana, ikasi lana o lagunekin gehitu taula ez da. Azkenen beti gueltatzea galetiko lekoa. Altamira ez, entrenantzata hori dana. Eta hola esan da xirabaten ez dakit, baina bai esan nuke nahi pertsonalki asko betetzen ditena dela ointxe bertan, guaren ekipo mintzet, ekipo bat baino gehiago lagun talde handia dela. Bai, inkluso entrenamentu aurretiken beti gehitzela zerbait hartzeko, izan daikela kafeat edo, o entrenamentu ez daukun honetan baitare beti gare bat emate jartzen modo talden gehitzeko beti dago bat emat prest, esango nuke eman diten laguntasun handi horrekin egituko nitzekela, batez ere. Eta gainera, taldeak ematen dizu babes hori, familia eta zun hori, zelaiaga iten aurretiko, autu eman hori, ondo ateako gain desioak, ez? Bai, hola da gainez justo, aurten temporan zer asko insistitu den gauza izan da. Izan ere aurrek urtetik honea okeraz da nimena 15 hartu berregan dezken. 15 aldaketa, eta azkenean hori talde baten asko noritzen da. Eta askotan hitzen dut ez, nik partidun baten igual baten bat balin bazen hola destakatze zona, partidu izan gaizki aizalatatzen. Ze taldea bezala ez denula funtzionatzen eta baten bat igual aste zela saiatzen grabere kaxa egiten edo, eta horregatik ez, ematen du, partidu hobe bat egin dola, baina azkenen gero berez, emaitza hobenan lortu jaunen izan die talde bezala jokatu dunen erabat, eta sain horrez danen besten gainetik edo jarri, eta horregatik bai esan nuke batez ere talde horren babesa edo, eta esaten dana familia hori edo, ez, danok batea izan da. Eulan, galdera bitxia irudituko zaizu, baina zu entrenamendu batera jute zeaneak, zer da lehenengo gauza egiten duzuna. Erreixa batzen diazu. Egia esan, bai, zenik azkenen, azken niken detena da, klase bukatzen eta aurten ez bukatzen klase 6 herritan, eta berez hasten da gimnasio, iken dugu txandaka. 40-45 minutuko txandatan edo. Eta 8-20 gutxi arte. Ze orduna iken duna 6 herritatik aurrea, juteza gimnasioa, iken duzu gimnasioko plana, 8 gutxi gehitze gaiten dugu bilera, planifikatzeko entrenamentu, analizatzen dugu kontrarioa, gure aurgune baita ere aurreko partidukok eta gero egiten dugu 8 ja zelaieko partea. Eta esan beti, entrenamentuenik azkenen, igual ezagit referitzen zinen zehazki igual gimnasioa, o zelaien, azken nik ja konsideratzen dut entrenamentu Altamira sartzen aizen momentun, ez? Eta azkenen beti izaten da. Atea zabaldu eta beti egitzen dugu, aldi beren, normalen egoten da, izaskun deitzen da, gure delegadoan baita aldi beren, eta Majori kiroldegiko langilea, eta beti egoten da gaur, eta beti azken lehenengo goza beti bai ikasoin. Eta gero bigarrena izaten da ondon daugela bat,
fisiogela itzen deula, tratatzen eguten leko eta naiz eta gimnasioa gora neon, goiko pixu neon, beti jendona da sartu, kaso recepcionistai beti, izaskun normalen, eta gero beti baita ere fisiogela. Azkenen gero baita ere, beti esan dizuten bezala kontaktoko kirola ganen lesio kugarik izaten die, eta gero beti korrika jote da fisioena, orduan baita ere garrantzitsu izaten da beti harreman hori da mantentzea, ez? Ba, ikusten dutenez, erlantz dena oso rutinarioa da, eta oso etxekoa egiten zaizun giro bat, ez? Bai, bueno, rutinarioa egia azkenen hasten normalen 3 incluso 4 entrenamentu iriste da, partiduz aparte, eta orduan azkenen bai esango nuke dela nola nahiko rutinarioa. Eta gero etxekoa, bai, egia da fisioterapeuta azkenen profesional bada, orduan azkenen izan daikela beak beste rekorria eta aukeratzen nolako, edo aldaketa bat egiten danen edo ez da ere ohikoa esan nahet, baina, bueno, bai da egia azkenen egiten da relazio itxioi, ez? Incluso aurten gurekin hasia donostiar bat, eta txeitu baten egiten da zuerekin erlazioa, ezta? Eta etxekona baita ere hainontzeko gintaula, bai, ze esan nahi ez izaskun beha, nik uste den, ni hasi nintzenetik errubin, zantzala 3. mailan edo, tragitu bain dela 10 urte bai, bertan zeola lan, hauet imagina. Azkenen bai, azkenen da eguneroko zerbait, eta baita ere azkenen ordizik azkenen gauza bat daukena baita ere da, herri txiki bat izani baita ere, bata beste asko ezautze dela. Eta azkenen baita ere orduan bertako langilek herrin ikusten dituzu. Gero nire taldeki asko, baita ere, bueno, adibidezuen hanpo ordizi danan edo, ez, lehenago talde danan edo, bai da kuarriako ez dauzketela beste, baino bestela bizio son zehar nire kuarriako injolastu eta askokin. Eta ez baldin bade kuarriako, die inguruko adiniko jendea. Orduan baita ere eguneroko kalen ikusten dezuna, orduan bai esan nuke dela nahiko etxekoa. Orduan, Altamira beak asko emango duzu eta esan nahi berezia izango du zutzako, ez? Bai, azken esan dizut ez, ja kalkuloketa den aztu dezkitik, 10 urte izango die, eta azken ordu asko die bertan sartu. Bai, Ordu asko die, azkenen eta karo ez, gure entrenamentu edo gure partidu bakarriken gaztegoa zenen baita ere, ikusten duzu azkenen seniorran partidu izan ezkela, sub 23, mutile baita ere, seniorrak esanete lehenago ekipoa, gero gain dela urte batzu sortu zen baita ere neskan taldea baita ere azkenen ez, jutezea ikustea aldezunen, eta nola ez baita ere kategori txikitakok ez, batez ere bilen guzo azkotela baita ere jokatzen bertan. Baina bat uste, lehen guzu txikina daukete sua malagoan, eta bestea, justo, aurten igo da seniorreta, baina baita ere azken oso gortu izan ditut bere inguruko kategorik eta beti jarrepen matiteko. Ogain laguki komentatu duzu abestian fisioterapeuta lesioak nahiko ohikoa da egubian lesioak izatea zuk eduki dituzu. Nik tamalez asko eduki ditut. Asko? Bai, asko. Eta zoritxarrez baita ere baten bato beste nahiko grabea. Bai, eukinun gainez sorte txarra eukidut egizan. Bat hola zeuze komentatzeko eta gaztetan 16 urtekin guatzen naiz juinela Irlanda, jolastea partidu bat ez ezan amistosoa, baina, esatu dezula ez, asteburu bateko viaje bat, taldeko 16 urtekin nola, lehenengo aldia latatzen ginela kanpoa Irlanda, eta bertan bai guatzen naiz, plakaje bat itekon, eroinitzen sorbaldaz lurren kontra erabat, eta azken itzaitena da, hemengo ligamentuk edo deformatu ditzezkiten. Eta inkluso hola gehiago dira, baina. Bizi den modu dana normaliteko eta arazoik ez diteman ez da ere.
Gero, hola, beste bat asko markatu zitena izan zen, 18 urte azpikotan, ja temporada bukaeran, bigarren urtekoa izan da, osea, 18 urte bete berrik. Ibili nintzen temporada hortan Espainiako selekzioekin, 18 urte azpikotan. Eta jokatu nun lehenengo, 15 modalidaden Rusian Europako txapelketa, bigarrena gehitu ginela, eta gero tokatzen zen 17 modalidadeko Europako txapelketa okerrez bana uzala Lituanian, uste dut. Eta 2-3 hilabete lehenago, gure ligako semifinaletan, pakaje txar bat, eta azkenen belaunen bastanteko aberia. Izan zala ligamento cruzadoa, hain famosa dana, atzetiken puskatu nun aurretiken ordez, orduan parte hortatiken, baina ez oso ikentrun puskatu, parzialmente esaten dana da. Orduan operazioz libratu nintzen, eta gero neuken interno baitare erabate puskatu da. Baina, kasu hortan libratu nintzen operatzez, eta urte erdi eta gero edo beize jokatzea bueltatu nintzen. Horren txarra, Europea hori galdu nula. Baina, eta gero beste bat izan zen, ja guain dela 2 urte, hau ja izan zen ja senioretan, lehenengo mailan jokatzen, eta orduan nebilen 20 urte azpiko selekzioekin baitare. Eta, justo, Europako txapelketa jolastu baino, astebete lehenago kontzentratzen ginela, aurreko ligako partidun, beste plakaje txar bat, eta azkenen intzaiten peronea puskatu, eta txorkati aldi beren desplazatu. Azkenen dala ateratzea bezala, baino, rekto mantenduta. Eta kasu hortan, enitzen libratu operatzez. Eta, baina, printzipioz, gero hortiken ez da ez sentitu kaltik edo ez, esan ez den horitu minori edo limitazio hori lesio haguna, zorionez. Orduan, esan daik ez sorte txarra eukidetela, azken 2 Europako txapelketa galdu ditutelako, baina bestatik sorte hona rekuperazioa eukidettelako eta ez nahizelako berriro hori ez. Baina zoritxarrez sofrituko zenun egongo zira momentu zailak zuge guguakin aurrera egin nola jakin gabe, ez? Bai, azkenen nik behin askotan esan dut. Niretzako momentu gorrena ez da lesionatu zen momentua. Zerrun azkenen mine bakarrik esaten modu batean ez? Azkenen modu batean beste azkenen nik esan nunke guia nahiko ituta garela, mine aguantatzea. Azkenen, zaiten bezala kontaktoko kirolat izan da, azkenen askotan baita ere pixkaten horrekin bitzen ikasten duzu. Eta nigo horren nahi zidaitena izan zen batez ere 2 lesion kasutan, hilabete pasa, ja ite zaizula, hilabete bat ja izatez oso luze ite zaizula, eta orduan plantatzen eta esatua joder. Oaindiken ez dut ezer ezin, oaindiken gitzea ez igual beste 5 hilabete, urte erdie, eta 8 hilabete, eta ja ite zaizula inferno, ezela. Luze-luzea eta esatzen dut joder. Orduan jezula golpea benetakoa jaso, ez? Hori da, bizi duzun egoera ez delako zuge errealitatea, ez? Ez delako zuge ohiko errealitatea, zuge ohiko eguneko kontasuna aldatu egin dela, ez? Bai, hori da, adibidez, lehenengo lesion kasun, nezitzeien belauneko lesio hortan, azkenen limitazioa bai eukinun, baino egia azkenen rodillera, gaur egundaren rodillera berezitako batekin azkenen kominen arten bizi normalain neiken. Ze azkenen bai jakarri neiken, zuti bai jarri neiken, korri obviamente, zirunien saltok ez dara, baina azkenen asko da ez, azkenen lagunekin baldin bada plana atxalden trago atartzea baita ere lase asko ondoko zateatzea. Adibidez, bigarrengo kasun, operaziotiken, adibidez, hoxe, gurpildun aurkin edo baita ere, bai, izan nintzen bai. Ze, azkenen baita ere, komunizaten azan baita ere hanka airen eukitzea. Orduan, jartzen hona zen, gurpildun aurkin baten, baita ere,
soporte bat edo beti eukitzeko hanka rekto. Eta, karo, ez baldin bazanola, muletakin baita ere hanka apoiatu gabe. Orduan beti patako jado bezala esaten dana, ez? Orduan azkenen baita ere horrekin baina horikin azkenen asko ze limitazio gehiago. Gainez, goatzen naiz, hanka berriro zapaldu nola lurre, hankakin behizik zapaldu nola lurre, karo, gainez bota berezi batekin, kentzen ditela mulea txorkatiena, eta igual, eta nintzen 2 hilabete o 3 hilabete. Hanka lurren apoiatu gabe. Zer dezula... Eta horrek, azken horre baita ere asko kondizionatzen du bizi, ezta? Inkluso goatzen naiz, kasu honetan, karo, intziatena izan zen azkenen, sartu plaka bat titaniokoa eta dana, eta atornila hau eta dana. Eta goatzen naiz, honitzela lehenengo hilabetea, uste, klaseketan etxetik egiten. Eukin aukera emateko online, eta aprobetxatu, no? Eulan, eta lo egiteko eta dena nola egiten duen. Lo egiteko? Ba, bitu. Belauneko kasun, mena ez goatzen. Baina txorkatiekona, gainez kurioso izan zen. Ze goatzen naiz, lesionatuta egunen bertan, etorren nintzen poliklinika, hemen Donostia. Eta urgentzitan, hasieran etzien hartu txorkati desplazatuta zuela. Uste zuen zala, peronea puskouta garbi eta operazioz libratuko nintzela, zaintzaten hasiera baten. Eta etxe bihar izaten. Eta medikazio batekin ez dakabla. Eta etxen ere kontun, medikazioa enulak ondo irakurre edo, despistauta eta gutxi hartu. Orduan, karo, ikusi nituen izarra gagortan, mine kistona. Karo, igual nezken, guainena ez gala goatzen, baina zen igual nantiun bat, eta nolotil alternatzen. Eta uste, min asko handiman neuken, ibuprofeno gaita nola hartu, olako zerbait, o paracetamol, olako zerbait. Eta behitxo zema pastilla, eta bakarrik egin hartu ibuprofeno edo paracetamol bat. Eta, karo, orduan pasaren mine, baina kistona, goatzen ez. Eta, ja, datorren egunen bai izan zen, eonitzen traumakin, eta orduan izan zen esan ziatela operatu hartzeta, eta nire gitu nintzen harrituta. Eta esan zen, baiz, eske bezala maza operatzen igual gehitzeza, hola, esan bizut, bere hitzetan. Si no te operas, igual te quedas cojo de por vida. Eta nire gitu nintzen, esan, ostras, sartu jazu kirofanoa, ze bortu ez dut labordun plantatzen ez du joder. Eta gau hori baita ere goatzen naiz pasanun ospitalen, eman ziaten aukera eta baietz esanun. Ze karo, netorren bezperatiken ordulo gutxin da eta kisto mine pasata gauen, eta nik esan nion bertan egon lagitu eta gau beha pasanun, baina alere mina asko gintola. Eta goatzen naiz erizainei bastante kaka eman geniola. Eta gau orduan beren utzi deskansatzen eta buelta asko eman zituen bai. Medikazioa bai izan zikela parazetamola eta gero... Denetik azkaren. Antiinflamatorioa. Mila asko pasatu zu, esaten ari zeranekin lesio ugari, baina sufrimendu puntu bat, ohikoa da jokalari batean, edo ez hainbeste. Sufrimendu puntue, bueno, azkenen, lesio atletiken azkenen nik askotan esan dut. Kirola ona esaten da dala aitea, baina nik esan nuke kompetizio maila aitea ez dala inona. Ze azkenen kompetitziakon beti esigitzen zu gorputze limitea edo inkluso berezi aldazuna baino gehiago, ez da? Eta orduan ja azkenen baita ere kirolak eta lesio lotuta dela beti. Eino, bueno, horregatik azken bai da eguneroko zerbait, baina, bueno, azken horrekin baita ere egiten da gana, ezta? Prebentzioa, gero esan duten bezala fisioterapeuta ere, mediku baita ezko kluben, eta hoi da, minen ingurun, azkenen, bueno, sufritzea zen, hoi da. Sufrimendue, nik askotan esan dut. Naiz eta igual pixkatan esan den bezala masoka eman, nik askotan disfrutatzen dut zelaien asko sufritzen dut baita ere.
Bai, Bai, ze askotan daukat sensazioa, dana ematen dezula edo, bai, eta ezin dezula gehiago eman edo entrega sensazioi edo, eta netaz aparte baita ere ikustezun taldekide bat denen mandaula baita ere ikustezula sufritzen nahi dela edo, obviamente elin jo esatea, zer esatearen azkeneko partidu baten beste eukiolako suerte txara, eta berauneko lesio batzuk euk ditu, ez? Talde barrun eta ikustezula hor lurren buiaka minegatik elin jo sufrimendu horta. Salden detena da, gustatzen bat lerrindan ekauta, kiston golpea jaso dola, jartzi dela izotz pix bat, reflex pixka eta espabilago eta jarrai jo jolaztea. Hortan hijo, ez? Horra dira sufrimenduei ikustezunen dano batea pasatzen deula edo, nik uste horrek ematen dola indargune hori edo talde bezala. zer izan da zure helburua rugby munduan? Egia esan, helburuei asko aldatzen gontzait. Bai, Esango nuke kategori txikigotan Espainikoatek eta ikutu nitunen, ni guztet hor, igual pixkaten bai planteatu nintzela, ze azkenen baita ere inguru jokatzen ebienak eta hola, taldekide asko atzerrin zebiltzen jolasten. Asko igual Inglaterrako akademiatan, Frantziko akademiatan eta hola, eta ez dut esango momentu hortan hortaz aizela bizitzen, bai zeuketen ja kontratu batzuk eta hola, eta gero inkluso gaur egun asko eta asko bai dira hortaz bizitzen, eta inkluso baten bato beste ja Frantziko liga honen baita ere debutatu doa, osea, ja asko maila altu nahi jokatzen. Eta momentu hortan planteatu nintzen helburutakoa zen igual, rugbyz enun esan nahi ez dara ze mailatan jokatu eta hola, baina rugbyz bizitzea. Izatea azken horretan profesionala ez, baina egia esan oso zaila. Eta gero egia esan, urtetik urtea ikusi dut, ez dauketela argi hoi dela benetan nahi dutena. Ze azkenen, neurri baten igual suposatu daike kanpoa jutea edo ez, baina kasu bat beste badago ez, hor dizin bertan txekoa izan da profesionala izatea, baina ez da oikona. Eta hortaz aparte nik uste dut, iruditzen zait, askotan, jo nahi zenen Espainikin eta hola, intzaiten azkena izan da, eta igual aste bete izate zen, baina aste hori azkenen gero luze ite itzaiten. Zan, ez dakit, rugby asko, deskonexio gutxi, ez da badakit baita ere ez daukela konparazio hori, ze baita ere azkenen ikez igona zen kaina gehiago sartu eta alto rendimiento bat edo bezala ematen ditzaien, ez? Baina nik uste dut gaur egun non bezala, guztago naizela, guztago nola behintzat, profesionalizamo nitze baino. Ze azken profesionalizatu suposatzen dizu beste presio puntu hori beti, deskonexio puntu hori azkenen askotan ez da ez daukezu ez, igual beti hau ezulako pendientean barra zenetelako azkenen zure hogi bidalako eta detaile bakoitze, rekuperazio, azkenen kanpo baldin bazoz baita ere baldintzatzen dizue, azkenen aizialdiako nire lagunek nik oso garrantzio konsideratzen ditut, familia baita ere asko lagundu izan dit, eta azkenen kanpo baldin bazere baita ere horri azkenen zailagoa da, ezta? Eta aldiz guain non bezala, hartzen dut ozio bezala esaten dana, aiziako taula, baina alere zoriotasun puntu horrekin, ezta? Eta gainera biziko zenu tenkioa, estresa, profesional mailak ematen duen ardura hori, konpromesu hori, ez? Bai, alere egia esan nik asko bizitzen dute alere. Bai, eta inkluso aurten tokatu zaigula denboraldi oso zail bat. Esken egia esan erreixena tokatu zaidez. Erreixena edo politena. Ni iritsi nintzenen ja seniorreta, horrezia bazemak ezkin urte batzuk playoffetan klasifikatzen. Eta ni hona izen urtetan baita ere holax izan da ez. Inkluso iritsi ginen jolastea ligako finala, pena galdin genuna, baina esatezula horre arte iriztea asko da. Eta esaten berez alderdi politena ez, beti playoff, eliminatoriak, final batea iztea jokatzea. Eta aurten tokatu zaigu
azkenen hainbeste hain okerra ez gajun, baina bai iritu ge azkeneko postutan. Eta hozta libratu ge, baina libratu ge azkeneko jornadan, de hecho ez gestez edo promozioaz jokatzen beko kategoriko talde baten kontra gesteko. Eta, karo, ni esan dezu ez, presio hori, nik hori azken oso gaizkera mandet. Eta naiz eta izan berez aixiako dan gauza bat edo nik gusto bat egin jolasten, ez da nire hogi bidea eta niko jarri dauket, ez da. Eta alere azkenen daukezu sensazioi herri oso da izala representatzen, ez dezu nahi ez dara izan ez, lehenengo aldiz zure herriko taldea jetxiko duen pertsonoietako bat, ez? Eta azkenen gorra egiten da, ez? Baina, bueno, azkenen nolako situazio baita ere eramaten jakin behar da, eta azkenen baita ere kirolan partea. Eta jokalari bezala eramaten jakin behar zerbait, ez? Bai, azkenen zain zutenan beti dago, ez tentsio puntu hori, urduritasunoi, baina, bueno, nik gainez kuriosa, azke buronda jokatu dugu, azken partida, eta azken arte ni azterketatan izan itzen baita ere. Eta orduan, azken arte, bueno, pixkaten nola preokupazio gehi azterketatiken. Eta ostegunen ja plantau nintzenen lanen, zekar ikien goizez lana, atxalez klase eta gero juten naiz entrenatzea. Bai! Eta planteatu nintzenen ostegun goizen lanen, hain nintzen lanen pentsaron, joder. Iganden azerretua daukun. Ni nire burun pentsatzen eta beldur puntokin esatezula, joder. Baina, bueno, astea aurra zigo neinen, beldurre igual errespetu bihurtu zen, ez? Beldurren beti zerbait txarra bat zartzez, urrutiratzen nahi gala, edo hoi esin dena idula hortiken ez. Gero, ostiralen larun baten hola, bueno, errespetu puntu horrekin, iristeko gokin eta igande goizen ja arbitroen pitidoa entzuteko gokin. Eta zula, asira-asiratiken. Eta gero ja behin beroketak inan ikusten dela. Behin ja zela sartutakon, ja azkenen gorputze praktikamente bakarri jo. Ze baita ere beroketak eta dana beti igualak iten ditugu, orduan bakigu zer dijon gauza baten besten atzetiken. Eta orduan ja, bakizu ja beroketan sartzen momentun, ja ez dala gueltatzeik eta dana horre dala. Leheno komentatu duzu Irlanda. Horrek suposatzen du egubiak ere hemen ditula bidaiatzeko aukera leku ezberdinetatik. Bai, hala da bai. Lehenengo bidaia esango nuke atzerria izango zala hori ez, aipatutena Irlanda juinela. Asteburu bat Dublinen izan zen. Eta, karo, baita ere ez aprobetxatzen zu bertako kultura ezautzeko batzen naiz futbol gaeliko eta horrelako kirola baita ere ikusen itula. Eta gero horrez gain, bueno, nola ez Espainikin izan itzenen Rusian. Gero bai galdu izan nunez, beste Lituanako Europe hori, baina bueno, etorkizun baten behitu, gauket ja eskusa baita ere herrialdea bizitatzeko. Eta hoi da, 18 urte azpigotan baita ere Portugalen eukigun amistoso bat, prestatzeko Europea. Eta gero aurten aurreko urte bukaeran hasi nintzen euskaren sekin jolasten, 7 modalitateen baita ere. Eta euki genuen torneo bat Tursen, Parisetik ordu bete, 2 ordu uste geratzen dara. Eta bueno, bertan baita ere pasatu genuen asteburue, eta azken baita ere, zerbait aprobetxatzen zu bidatzeko. Eta nola ez, bai markatuko nuke, aurten euki deula baita ere euskaren sekin torneo bat Dubaien. Dubaien izan ginen, iten dena da, 7 modalen iten die serie batzuk edo, torneo ezberdinek mundu osoan zehar, eta horrekiko paralelo iten die beste torneo batzuk invitazionalak, itxik baita ere, eta gu euskaren sekin jungien Dubaia. Jo, ze polita, gainera lekuak ezagutu esan ezagutetako kultura nolako bat jakin. Ni gainera
pila gustatuko lutzalake hori antropologia ikasten nago Bitu. unibertsitatean. Superpolita da eta asko ikasten da lekuak ezagutzen. Bai. Zer esan behar duzu? Egobiak baditu mailak esan duzu senior, junior, mailatik mailara ere aldaketa sumatuko da, ez? Bai, egia esan batez ere, claro, ni azkenan, hasi nintzen hori 3. mailan, bere momentun zala pre-benjamin, eta bain uste dela sub-zortzi edo lako zerbait ditzen, eta kare orduztiken kategoria dana pasa ditut, ez? Eta baina hori juko nuke, azkenen adinen, tiken adina pasatzen zaten esango nuke rugby gehiago daukezula, ezta? Orduan, ez zinez azkenen konparatu 10-14 urtekin jokatzen dezuna, azkenen gehiago dela bai ikusten zuez, huekoketan ondaren eta saiatzen zera baloi horrela ematen aurre egiteko, baina gero adinekin eta geroz eta gehiago azte zean nik esan nuke azkenen ja gehiago sartzen dela taktika. Zer azkenen igual, espazioketa dena bai kurritzen die bi talden partetiken hobeto, eta hor azkenen saiatzen zena desoreko bat edo sortzen defensan gainez. Dituzula mugimendu bat edo beste, o planifikazio edo egiten zuez, talde bezala, jakileko behintzetan zerta jokatu, eta gainen kontrarion gain espaziok edo sortzeko, ez da? Eta behin ja, karo, azkenen modu bat esateko, sub-23 baita ere azken egiten da hori, ez? Eta adiez, ze aldaketa molitzeken sub-23-tiken hanpoa edo, ez? Lehenengo taldea izango litzekena. Nik batez ere esan nuke, fisiko aldetiken noski. Azkenen sub-23, baita ere ez, jende gazteagoak osatuta dagoelako. Eta, lehenengo mailan baita ere azken profesionala ere, orduan azkenen baita ere gorputzekin ego die. Horta dedikatzen den jende dalako baita ere ez azkenen. Eta hortaz aparte batez ere azkartasuna. Velozia, esango nuke. Azkenen, asko, igual, zeu zertan atzeratzea baldin mazai, berandu zabiltz. Eta berandu baldin mazabiltz, espazioa sortuko beste lokun baten, eta saluta gehitzen zehazkenen. Kontatu ditazun horren inguruan eta hautena kontuan izan da. Nukatatu nahi dizutea, orain arte egin duzun ibilbidea nola definituko zenuken edo gogabe gaitzua, edo lasaia, edo ondo sentitu nahi, gaizki sentitu nahi, mierda bat. Bai, galdera egiten aizien bitarte, pentsatzen jarri nahi zer joder, harrapatu inauzu, baina zeitun etorri zaitiz bat. Bai, Esango nuke intenso. intensoa. Bai, zeni zuten bezala asko bizitzen denik. Eta polike bai izan da niretzako, baina azkenen bere zatigorra baita ere zeuki ditut. Orduan tristea baita ere esan nuke modu baten, baina poza baita ere askotan sentituet. Baina azkenen gero, azkenen izan da bitarteka, ez? Azkenen esatena. Poza nola ditzezu, iriste zanen jolastea lehenengo mailan, iriste zanen Europako txapelketa jolastea, gero adiaz tristura eukion handina, nola ez gure taldeki bat hiltzanen. Espainiko selekzioekin juntzan eta istripu bat edo izan zen eta bertan gehitu zen, Holandan bertan. Horrek azkenen emate izun lagun bat lehenengoa ez, baina gero azkenen kiston tristura baita ere pasatzen zuert alde hortatik. Gero aurten baita ere bizitako momentu gorrak izan die, gero baita ere lesiok, baina azkenen ikusten dut esaten bezala
intenso hitz horrek edo, bai esango nuke rekorrio guztien zehar izan dutela. Eta holako egoerak etortzezakin gara kontatzen izan egin, pasate hauek nola kudeatzen ditu jokalari batzuk, edo zure kasuan, zagainea zure kasu pertsonalean ibilbidea oso gogoragarria izan da. Nola kudeatzen da? Bueno, lan zen, ez? Lan. Azkenen lan din behar da, ez? Ez da ere nik askotan esan dut. Igual, momentuko sufrimendu azkenen igual da biharko poza, Ja. ez? Ze igual zerbait esatearen bihar ikendo kistoan eguraldiona eta atxaldeko 8 entrenamentu okau. Atatzen ez klasetik enseitereitan eta ikusten dut jendea terraza baten, kafe bat hartzen lasai-lasai eta etxe jo. Ze enbidia. Igual, bai ez, momentu hortan edazu horre hone kafe bat hartzen edo, baina gero benetan biziz, nizen edo benetan. Eta esaten dut, bueno, ze nire helburu ezin da, playoffeta iristea, liga irabaztea. Eta karo, horregen azkenen esan egin zan, kafe hartzeak gehituzkeo, gimnasio kontrabentu nintzeke jungo. Orduan ja badakizu, beste taldeko bat, eta arte hortan nahi dela entrenamentu hori egiten, aurratzen nahi zaizula ja. Orduan azkenen ez, momentuko pozo horrek bai emango izu momentuko satisfakzio hori edo, baina zer da benetan nahi dezun ez? Benetan nahi balin baduzu ligako final bate iritsi, playoffeta sartu edo, azken aurretiken sufrimendu puntu eduki horrek ez? Esanet, sufrimendu puntu hori subjetiboa izan daike, maila ezberdinetan ez, baina bueno, esaten dezula lehenengo sakrifizio batzuk imaren dara. Eta hori, azken lan horrekin eta baita ere nola ez, lagunengan, taldekongan nola ez, eta familiengan apoiatzen baita ere. Ze musika entzuten duzu egelan? Egia esan, enuke esango musika estilo bat ola dauketenik erabakita hola eguneroko entzuteko. Bai da egie trap eta horrelako moduko eta rap eta ez zizkitela gustatzen. Baina festan, reggaetoi ez, nola ez beti ez dizuna, gero baita ere askotan gustatu izan zaite romeritan baita ere izatea. Bai, gero euskal musika baita ere, klasikok eta baita ere tarteka entzute ditut. Baina, bai dauketen argi da, inoiz negatu nahi zen abesti dela negua joan data. Zer maizena. Bai, eta gainez, letran eta hola batez ere figatu baino gehiago, izan zen gehiago izaten markatuta ikastolan gautzen ez gainez 3. mailan. Musikako klasea den gure irakasle jarri zigun, eta esplikatu zigun zala, zantzona abesti bat, izan maizena zala, eta jarri zigun justo keinu hizkuntzan abesten zelako. Ainhoa moldua dagoela zegamaga keinuak egiten, zeinu zekuntzak egiten, baina Ainhoa eskolak niberakin antzekian ibilna. Gehiago? Banekin. Esate izut, gehiago nintzen batez ere momentu hortan, karo, 3. mailan, Rubin hasi nintzen urte igualan, eta 7 urtekin markatuta gehiago ditzaiten. Ze, eneuken behin ez ikusita ez dara inorrezin hizkuntzan, eta gutxigo abesti batez, eta holako artista bat edo gutxigo. Eta karo, momentu hortan, enitzen gehitu izenakin, abestin izenakin, eta pasatu zien urte batzuk, eta hortiken urte batzuta, ja ematen dizuenen ez, lehenengo mobil edo ezakit izan zen DBH bat ingurun edo ustete mantziatela. Eta orduan, karo, haste zela musika salseatzen viajetako eta hola, eta hoixe, derrepente gotu nintzen joder, abestia gotzen ez zein zen, eta fijatu nintzen dut eta bidenan, eta hortiken azkenen beti markatu da. Nire gustatzen zakit abesti hauetatik bi gauz. Ez, 3 gauza. Bai, Ainhoa bera
angustik dagoela pixka musikaren bibrazioa luean gehiago sentitzeko eta musika bera zeinu hizkuntza hobeto interpretatzeko. Gero gustatzen nola hasten den doinua lasai da tun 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 tun. Eta gero ja amaia galdean da negua joan eta pixkat nesketa horiek. Bai, nik ala esaten dizut ez, batez ere, ez dakit, geratu bizaiten bere momentu markatu da, eta azkenen urtez urte jute zafigatzen ez, letra baita ere da politiala, eta inkluso bain gaur egun azkenen baita ere entzuten dutenen, karo nik askotan ez, jartzen dute aplikazio moien aleatorio, eta derrepende jartzen duen, gehitzen naiz askotan, bali naiz ikasten adibidez, ikenen ezen gehitzen ez. Eta gehitzen ez duten musika, abesti hori, eta bokotutako meiza gartzen ez ziken. Lehen komentatu duzu, klasikoak ere entzuten dituzula. Imaginatzen dut Benito Lertxundi pixka, Mikel Laboa eta Horrelako, bai. Beti azkenean hartzen duzun tarteako, ez? Ez dakite, egun batzutan zare lasaiago eta haintxatu da, entzungo ez zerbait. Gero ez dudan igual pixkat postasun gehiokin daukezula edo, beste estilo bat, gero igual festan aurretik eta hartzanen baita ere asuntoa pixaten ez, berotzeko baita ere beste zerbait jartzen ez du. Deneako azkenen, horretik ez da enuk esango musika estilo bat dauketenik. Kontzertuta jutezea. Egi esan ez dago ohitura asko. Nik ez da. Dauketena bai da azkenen, nola ez, festatan eta hola beti organizatzen denen, eskusa da ez. Azkenen balin badaue kontzertuak plazan, jutezea, ambientea, eta igual taldea ez da ez dezu ezagutzen ez, baina azkenen baita ere musika talde asko baita hola hasi ez, eta esaten una vez kontzertu eta hola igual ezakit, baldin badu prestauta bat beken eta hola, hori ez dagoete ohitura eta egi esanko herria mailan ez dara, enuk esango ez dara, dako honeko ohitura hori. Baina zaletasunak edukiko dituzu ez? Zaletasunak beti azkego ez, azkenen, eta hola, zeintzu, azken batez, esan duten bezala nire aixiako rubie, parte handia izango litzeke, eta gutxi aprobetxatzen esan, baina oso gustuko baita ere tarteka jutea mendia. Eta esan oso gutxitzen dut, eta azken baita ere ipatu izut, gaur egun azken denbora oso gutxi oket, lana ikasi eta entrenamentukin eta dana, eta tarten bat hartzen dutenen oso guztua juten ez, eta nola ez lagunekin baita ere atatzea oso gustuko dut. Eta askotan gustatzen baita ere, familiari behintzat baita ere, denbora tartea baita ere eskintza. Ez dakit nola ikusiko zean, baina gaztea geha, esan duzago gaztea geha da, ni 27 urte ditut. Zu? Nik 23. Gaztea geha, ni galdetu nahi duzut, hemenik ez dakit 15 urtea nola ikusi nahiko zenuke zure burua. Badago zerbait egin nahi duzuna agian oraindik egin gabe daukazuna. Esan nola, ez daukete esan nola jarrita helburu bat, zerbait nahaten hain bai ala bai ez. Baina, bai dagi ordizitik goierritik behintzete ez hitzaitela gustatuko jutea sanaetena independizatzea bali mana izan mendiken izan 5, 10 edo 15 urteta. Nahiko argi dauket ez zitela gustatuko behintzet urrutia jutea. Eukinun aukera, karreran 4. urten Erasmusikeko, Republika Txekan izan itzen, oso gustora. Baina izan itzen
6 hilabete, eta bai da egie, laugarren hilabetetik aurrea ja faltan haste zela, botatzen ditula, zen gauza. Adibidez, asteazken baten ordizin pintxopoten atatzea lagunekin, hori ja faltan botatzen. Ez laulako txorraditak eta nola ez lagunekin egotea, edo zer gauza. Azkenen baita ere bertan botan honeko harriata dana, ez? Eta gainez, jende oso ona, viajek baita ere organizatu genitun, iztuan esperientzia izan zen. Eta momentu iritsiko balitze behize jugo nitzeke. Baina argi dauket, sasanet, aurrera behi da, baita ere, inkuso lanagatik esatea, behitu, 2 hilabete ez dakit. Australia tokatzen dela, ez dakit, Brasil, edo Frantzin bertan. Baita ere problema ipe jongo genitzen. Moain, baldin bada epe luzetako, 5 urte, 10 urte edo bertin inkuso kanpone bizitzea, hori bai ikusten dut urrutigo. Nik uste dut, komo nazkenen nola, naiz eta, hori zaituten, epe motzeako baita ere zaiten, inportakan bajuta inkuso askotan guztua jute naiz. Ez, aipat dituen bezala guztoko etelako bideatza baita ere. Baina ja epe luzeako, bai botatzen dut faltan, etxeko gauzak, familie, lagune, oiturak. Arazokenean etxean bezala inuntzu. Hala, bai, azkenen askola esaten da ez. Aztu zaigatzea akatuko jazu, baina zeikasi duzu, guai maztego bat egiten zabetzea, ogona baina zeikasi duzu. Bai, nik ikasi nun jakintza ikastolan, ordizen, batxillergo artea, eta, batxillergoa barne, eta gero ikasi nun Mondragon Unibertsitaten parten Goierriko kampusen ordizen ingenieritza mekanikoa. 4 urte dira. Azken urtea hoxe, junitzen lehenengo 6ekoa kanpoa ikastea. Esan 6eko bat kanpo nitiko aukera zen, eta hain nune hoxe, Republika Txekan, Bernoan. Eta gero inuna izan zen, gradu bukaerako lana ita honen etorri nintzen, berri bueltatu nintzen. Eta inune hanpo enpresan, Idiazabalen. Eta azkenen bertan izaten da, 8 dute egiten dituzu praktikak, eta aldi beren egiten zuz gradu bukaerako lana. Eta gero hori da, bere ekin hitz egin nuen master bat iteko asmoa neukela. Eta balde batetik baita ere nahiko enfokauta neuken ingenieritza industriaren inguruko masterra nahi nula egin, eta bereik baita ere begi honez ikusi duten eta gomendatu intziaten. Eta proposatu baita ere beste urte bete behintzat bereekin jarraitzea ikasten nahi zen bitarten lan egiteko bereekin. Orduan hori da, ikasi nuen lehenengo ingenieritza mekanikoa, azken urte nitune praktikak bukatu nituen bereekin, hanpon, eta guain nahi nahiz goizetan 4 ordu lana, azkenen media jornada, ditzean lan ikaste partek atzidezian azkenen. Goizen lana, atxalden klase 5 ordu bizen dut, eta gero internatzea. Eta postuk. Hombre, azkenen da nahi marzio bizientan. Nahi dugun entendeu, eta postuk. Azkenik bizilean mundu iun eta zoriontsu honetak zebietatik edakago mesedez, eta deno ona erotxaga bietatik edakagula. Zentudia zuek ezkak zekentzen dizu loa gauetan. Lehenengo nola ez, ikasketak ez, neurri handi baten ez. Azkenen nik uste dut ikaslegan hau pintzete danokula presente. Eta, ez da ez egur junbarra ez bizia. Eta zerbait gehiago kostatzen da, pixkaten gehiago beharko dut eta aterako da, baina azkenen bai da ez, kezkaritako bat. Eta gero,
Horrela esan ez dakit. Esan nola neko... Pozik, Bueno, bizitzea. ba ez bainet pentsatzetela azkene asteotan bai izan da ez, baitaren neurri asko handi baten rubia. Situazio oso delikatu baten gelako, baina bueno. Ja, igandetik enbintzen lasia egiten dut. Alde hortatik lozia salbatu ginen, orduan preokupazioa gutxiago. Eta hola, pentsa dut esan, zaitola gehiago okurritzen. Oida pozik bizi beharrako. Nirengo enun loagotzek begiratzen tontak hori nola planteatu lan bat. Osea, eta hori hilabete bat nekaniteko baina utatzen zen gauzak lehenengo momentutuko duitea. Eulant bakarrik esan mila, baina milioi esker etortzeagatik benetan. Eskerrik asko zuri, oso guzti honez. Milaleko diago, agur bai, gure ikusia. Agur! Agur!